Sortaldeko argi berriari ari zaio aspaldi. Helmugak Eusport proiektu solidarioa ziftu bizian abiatu da. Elkartasunari esker, Bizkaia munduko kontinente ezberdinekin lotuz. Izan ere, kirolarekin eta zehazki txirrindularekin harremana dugun hainbat bizkaitarrok, nazioartean ospe handia duten BTT lasterketen bidez, Mongolian eta Senegalen behar izana duten hainbat pertsonei bizitza duinagoa izaten lagunduko diegu. Lehenbiziko heldulekua ate joka dugu, abuztuan ospatuko den Mongolia Bike Challenge lasterketa in zuzen. Bigarrena, 2017ko abenduan gauzatuko den Titan Tropic ospetsua. Eta azkenik, 2018ko uztailean burutuko den BC Bike Kanada lasterketa, alegia. Beraz, gure proiektuak kirola eta elkartasuna uztartzeaz gain, naturzaletasunean ere oinarritzen da. Asia eta Amerikako paradisu naturalez gozatzeko aukera izango baitugu. Eta guzti hori gutxi balitz, Euskaldunon ondarea eta marka den euskarak munduari hegoak zabalduko dizkio. Txantxangorrea gure bidailaguna izango delarik, gure GPS-erik fidagarriena alegia. Beraz, irrikatsu gaude, kirola, natura, euskara eta elkartasuna oinarritza dituen proiektu honi hasiera emateko. Eten ez da dinaria, laua izetara egan, bera da bilairean, ahotan belarritan, zuen belean, kalearen bizia, herri honen irria, euskararen txantxangorria. Laua izetara egan, bera da bilairean, ahotan belarritan, zuen belean, kalearen bizia, herri honen irria, euskararen txantxangorria. Laua izetara egan, bera da bilairean, ahotan belarritan, zuen belean, kalearen bizia, herri honen irria, euskararen txantxangorria. Sortaldeko argi berriari ari zaio aspaldi. Arratseko azken izpiari eguntak izaldi. Bular gorri egakada harin. Eta helburua ulortzera bidean ez gaude bakarri. Zorionez, Euskal Erakunde eta marka ezberdinek zuen bihotza zabaldu eta proiektuari babesa eman baitiozue. Horregatik, Helmugak Eusport proiektuko arduradunen izenean eskerrak eman nahi dizuegu laguntzeko prest agertu zareten pertsonei. Mila esker bihotz-bihotzez hurrengo erakunde eta pertsonei. Basati Bike, Berritzuk udala, Lautra Mirada ONG-a, Jauregi Barria jatetxea, Gizaburuak udala, Kafe Bake, Helmugak, Bizkaiko Futbol Aldundia, Gran Hostelko ikilatertxea, Ereñoko udala, Isparterik udala, Forum Sport, Espiuk, Turkish Airlines, Oversteam, Lubricantes Lankar, Ternua, Eusport eta Custom. Bihotzaren taupatetan hitzak sortu du doinua. Olatuek beren solasean aukeratutako harria. Denboran zehar dute jolasean, eten ez da dinaria. Laua izetara egan, bera da bilairean, ahotan belarritan, zuen